Loraldia esperientzia digitalak Mikel Urdangarin dakar, euskal kantugilerik nabarmenetako bat. 11 kanta, 11 unkidura kutxun, 11 melodia sortu dituen sortzaile oparoa. Iazki Serranok gidatuko du berbaldia, eta Mikelek berak hainbat kanta moldatuko ditu pianoan. Berbak eta kantak gure kultur iruditeriaren lekukoak. Egunon danori, plan ederra daukagu. Mikel Urdangarin entzun dugu azkan 2 hamarkadatan euskal kantugile ezinbesteko bat, gure bihotzetan, gure bizitzan, eta hemen batu gara nontzat, asko esan nahi dauena, Mikelen gonbidapenagaz hemen gauz, plazer bat loraldian parte hartzien, loraldia jaialdiak aurten berrikuntzak ekarri ditu, badakizue, esperientzia digitala martxan abian jarri dugu, gaur izango da hirugarrena eta azkena, eta hainbat gonbidatu izango dira gurekin, eta badakigu zuek ere parte hartu duzuela, sare sozialen bitartez, seguntzat tartetxu bat ere hartuko dugu, baina garrantzitsuena, hemen behar dugu artista, Mikel Urdangarinekin berba egingo dugu, ikusten duzu piano ederronetan moldatuko dizkigu arratsaldien jotzekoa diren hainbat kantu eta berba egingo dugu, hori dana berehala, astera goaz eta. Mikel Urdangarin, kantugile, gure unibertsoaren paisaiaren artisaua. Ia 3 hamarkada darama sorkuntzan eta gure iruditeria kanta eta melodia bihurtu du. Poesia bukolikoa, amodiozko aitormenak, lagunen arteko adiskidetasunaren aldarria, ametsen bilatzaileen aldeko doinua, errepresioaren salaketa. Azken batean, gure herriaren eta bihotzaren soinu banda. Euskal kulturan erreferentea den musikariak urrats berri bat eman du. Pianoan jesarri da eta haren eremu musikala dimentsio berri batera eraman du. Pianoa eta sortzailea aurrez aurre. Mikel, bazatoz. Egunon, Mikel. Egunon. Egun ederra gaur. Atzoko ebe bai, ze pasada atzo? Atzoko ebe bai, izan da. Ze zaztazu? Disko amaitu barri. Areñun, bai. Areñu. Atzo ajeaz eta gaur be bai egizan. Disko barria eskuartian, amaitu barri ja. Bai. Eta gaur... Eskuartien ez dago, fabrikara doa, etzi. Egingo dugu horreri buruz berba be bai, sorpresaren bat egongo dalako gaur. Baina purtsu bet, Mikel, egun berezize zan martxorako atzeratuten egontzana, bestak beste ustez loraldian debuta egin behar zendulako pianoarekin. Bai, gogoratzen dute zelan Arriako ura izan zela lehena, bertan bera geratzen, gogoratzen be bai, bezperan ospatu izan zela, ezta, antzerkia uste dut. Eta bai, eninduen harrapatu esaten dena tokizkanpo ez da, usaitzen zen etorteko zana, baina, pena hondize bai, eta zulotxo bat egin dube bai, hainbeste amestutako egun ura, bertan bera desagertu inzan, ez da? Hainbeste irudikatutako margoa eta estena hori, borratu inzan apatean, eta gaur arte. Gaur degune, arratsaldien kontzertue, goizien esperientzia digital hau, gatsa izango da, jo eta berba, batera. Batera, bestean atzetik. Bai, honek hausok nik esan da dekot oso analogikoa naz. Digitaletik oso bitxi dekot, eta horrek zenbait buruaz deukartzo ez da. Baina, azkenean berba eta jo, gauza naturela dien eutzako, eta digitaltasun ez batzuk arduratuko die. Zorionez. Lagin txiki bat goizerako, errepertorioari buruz eta galdetuko txut, 2 hamarkada esan donik, baina bideoan ia 3 hamarkada esaten dau. Urte asko, Mikel, kanta asko. Zelan egiten den aukeraketa bat, eta kasu honetan gitarratik pianorako bide hori, zelan egin duzun, kanta danak saiatu zaran moldatzen, batzuk hartu dituzun, zelan izan den hori dana galdetuko txut, zorion zeukikulako berba egiteko denporie, baina orain goiz honetarako be aukeraketa txikia zelan egin zu? Badauzkantu batzuk hor... Asko kostata esan, pentsaizu ondino orden astotein arratsaldekoa.
ez teko tein ja. Badakite eurak, pasa eskatu hosti repertorioa eta ez dutziet emon. Eta ondainik ez dutelako erabaki, eskaleta. Egokia neure buruan. Eta, bueno, egia esan, da kontu bat, musikaria beta aldekideak aserratzen dien eugaz, eskatze hosti ordena astebete lehenago eta bezperan emote utzi dit, eta gero aldate egiten dut egunean bertan. Orduen, beti hor, ez dakit arriskuzaleak garen, edo ez dakit zer dan, edo kostatinako zerabaki egartzia. Momentua bizitzezulako? Momentuen sentsazioen arabera? Gero eta gehiago, bai. Hori onerako esan gura dut, bai, esan, daukagun bakarra hause da, gaur orain leku hontan, eta zorien ez esan barda, ezta? Baina bai, aukeratu du, esan, ez dakize kriterioaz aukeratu duten, baina boskantu hartu doaz, eta barriran bat ere bai, hori fijo neukan, eta asmatu duten, ez dakit, asmatu duten. Bueno, hasiko gara, eskerrik asko gonbidatzi arren, nire aldetik, eta... Zeuri, etortzearen. Eta hemen, sentsazio horrelako familigiruen gauzela zeure musikaz gozatzen? Bai, ez da, familigiroa da, baina arrotza ere bada, ez? Dana, gaur egun, dana da arrotz. Musikari ontza bentzet, eta, zuentzat ere, bai. Baina hau litzateke izan behar bentzet. Lehenko kantua ditzen da, utxik daude kaleak, aspaldikoa da, Espilua izeneko diskokoa. Eta hau aukeratu dut, esaldi bat dekolako, bere baitan, hor bukaraldera esaten dagoena, betorra izea birikietara odolez puztu bihotzak. Horregatik bakarrik, batezbe horregatik aukeratu dut. Eta, oso garai honetako eta oso egoke iruditzea, eta emoten dau, pasadien hainbeste gauzen artean, bata eta larrienetako izan da, nik ikusi dutela zela maiteko deshumanizazioa, ez da? Humanizazio bat ere, bai, gauza honak gertatu direlako, halako egora larritan gertatzen diena, baina baita ere, geure alde itxusi hori atera da, eta bihotzak ustu indira odolez, ez da, badirudi, zenbaiten gamentzat. Eta horrek amorratzen dago, ez da? Eta bestetik, ja, fisikoki ere, bai, ni pasan eban historia hau, eta sentidun eban aize falta itzela, neure birikietan. Eta sasoi hartan gaina ez dutzen kasurik egiten, ez espazio bazan hor, hiltzorian ez dut esango, baina esaten eban nik aizea behar dut, arnaza behar dut, auspoa behar dut, eta holantxik hartu neban. Pentsatuz, egunen baten, odola, zainak eta birikiak ondo puztute gongo dela. Gutxik daude kaleak. Daude kaleak argiak ostantzen kalertzeko farolak itzalak urratzen joan ziren anai arrebak eta bakarrik gelditu nintzen arrotz jendea zinguratuta doinu zaharra kantatzen doinu zaharra kantatzen daude bihotzak leioak itxirik poesiak beregan
ez zeidu ausporik. Joan ziren aita eta ama eta gelditu nintzen bakarrik, iragan hotxak madarikatzen, haua ireki barik. Haua ireki barik. Zikatu dira errekak, bestu dira ondartzak, ezurrak atzoko gezitarantzak, betor aizea pirikietara, odolez puztu bihotzak, kordeko dira kutsa zarrean, azken neguaren hotza. Azken neguaren hotza, betur aizea pirikietara, odolez puztu bihotzak, kordeko dira kutsa zarrean, azken neguaren hotza. Azken neguaren hotza. Eskerrik asko. Hortik atzetik sekretu danak ikusten ondo be, bai. Sentsazio arraroa da. Bizkarra zainduta baino, bizkarrak pisutzu sentitu aldauz batek, ez? Inoizkotan egin dugu honi buruz horra, esaten, Mikel, zer ba pianue? Pianu gatsa da. Zelan jo eta kanta? Batera, zelan gitarratik pianora pasa? Kontatuko dugu pianoaren historioa? Bitu, nik gitarra sekula ez dut ondo jo. Ez beti, eta sekula nazur bildu gitarrara gitar jolerez. Baizik eta kantarilez. Eta horri eskerrak, kantarilez urbildu nintzerako kapasa izan nintzen bakarka ateratzeko. Azkanien ikasi zen dune. Bai, ikasi neban, baina benetan, enaz, bapeona, baina neure trukotxoa dakidaz, eta ez dakit oso lenguai personala lortu dut hori iteko, baina gitar jolerez benetan eskasanaz. Naiz eta batzuk esaten daben, bueno, ez dakiz nor, baina keba, ni badak izan nazen, benetan. Eta pianora be urbildunaz, kantariaren begiak ez piano jolearenak, ze hola izan balitz enitzatek gabeneo. Pianoari dekozaten errespetuagatik, eta orduan sekula ez dota iztuten ni batezbe kantarian azela, sortzaile ere bai, baina batezbe kantaria, ez da agotxa dala neure instrumentoa, ez bat aukeratzekotan. Eta pianora saiatzen naz, lagunak izeten, eta ni maite mindutan hau berataz, inoz esan dut, beranitaz ez dakit hainbeste, ez? Baina ni berataz banago, eta orduen igual izango da norabide bakarreko maitasuna, baina horregaz baliozta, momentuz. Ez dozta importa berak zer dinon, momentuz. Lan ezberdinak, suposatzen dut, Mikel, orain arteko kantak, guretzat oso ezagunak dien kantak, pianora moldatzie, azken urtietan horretan ibili zarelako. Mikel zelan zabiltz, pianora ekarten kantak, orain sortu egin zu. Disko barriz dira, bai? Bai, egia esan, disko barriko zera.
nobedaderik handina izan da hori. Ia uneko euna, 11-tik 10 kantu die pianoan sortutakoak. Orduen beste leku batetik jaio die. Esango neuke leku musikalago batetik jaio die. Nik ere musikaren beste dimensio bat diskurritu dut pianoaren aurrean. Gitarragaz eneukana. Eta orduan beste iturri bada, ezta, kantuak ekarri dauzena. Eta egia esan 3 urte hauetan batez hasi nintzenetik pianoaz, nire lana izan da lehengo kantuak ontara moldatzen, nahiko lan izan da. Eta neure jotzeko erara moldatzen. Eta ikasi ala, harriagatik eta gero, eta disgustori eta gero, horra rapan ninduen, ja, bueno, nire banengoen lanean, ez da disko barrian lanean, eta behintzat, nola diteko aje horren pean idatzi neuzen pianora, gero orain sortu dien kantuak, ez da gero eraldatu dira taldeaz batera, erabat aldatu dira, ez? Baina ikusten da, hasia pianoskoa izan dela, ni behintzat ikusteot, eta bueno, lagunek ikusten da, taldekidek. Eragina izango dau, zure kantuetan? Bueno, eragina izan dau, baiz, gitarra albo batera itxi dut, ez toztak apenas gasu egiten, zoze bai, baina beste era batera planteatzen zuz kantuak pianoren aurrean, behintzat nik, ez? Ez dakit nola esan, egia esan, harritzen az nola ez totzaten ikasurik lehenago pianoari, benetan bizitza aldatu indozta. Ez hemen egoteagatik gaur jendeagaz kantari zeugaz berbaz eta telebiztara, eta aldatuzta, barrutik aldatuzta. Aberastu indozta bizitza, ez? Baina ez, emango doazan kontzertu batik, ez dakit zintzuk izango dien baizik, eta emondoztazan arratzalde gaba egoiz eta momentu kompaniazkoen gatik, ez da laguntza derra inozta, eta gero, benetan, sentitzezuna sozarke aberastu indotzula bizitza. Segurazki gaur buruari jartzen zagun erronkak pertsona moduen eta profesional moduen, ez da? Momentu baten gauza bardine egiten naiz eta beti ezberdine dan, baina momentu baten jartzen dabe, bai, hau egiteko gai izango nintzake, danok jartzen du, gaur buruen edo, hau egingoan kapaz izango nintzake, apurtxuet musikarizek badako zui hortik, egiten zui olako instrumento aldaketa edo formato aldaketak, eta apurtxu ez zegoen burue jartzeko hor amildegizen, bai, pianoena iruditzen zait izan dela apurtxuet hortik jundena, eta esan zune, bizitza aldatu doz, azkanian. Bai, temeria de gutze izan da. Ze lagune pesatea, ze dinosu, Mikel. Pianoa, bai, badakiz pianoa neukala etxin, baina nik jo gabe sekula. Lagune bai jo, ez da, bingenek josuk eta hainbeste joda de pianoa nik izan ezik, hainbeste urtean ziar. Baina nik kontakotzu eta pasadizo bat, arregan jo barne ban, kontzertu ura, marzoan 12koa, hori 3 urte lehenago itxizan. Eta itxizanen egunean nik ondino enekin jotzen, osea, aste batzun eramazan pianoaz. Aitorri manajerrari, horra atarazan aukera jotzeko, eta, ni erotuta, baina arriagokape erotuta, onartu ebelako. Eta esaten eban, nik sinistu eban, bai, kapaz izango naz, 3 urtetan kapaz sinisten dut, eta ez da sinismena bakarri, da intuizio bat. Hori bai, gero, gogoratzen naz, denbora pasala, apurtuna esan, orkatilek, zorbalda, hau bestea, beste apurketa handiago batzuk bizitzan, oso 3 urte gogorrak izan di, ezta? Eta tartean bebilina zalantza hondikaz. Kapasa izango nintzen, hau aurrera tatzeko, eta denbora aukiko neban, prestatzeko, ezta? Horren 3 urte oso intensoak izan dira. Gogorretik, eta emozionalki ere bai, ezta? Dana txarrazta izan, gauza honape gertatu dire tartean, hau. Baina bai, pentseizu zelako temerarioa ginen, eta garen, Bai, apustu bat, esaten zabiltzen, 3 aste pianue joten eta kontzertu bat lotzen dugu pare bat urtera eta iritsiko nahi, tartien pasadan danagaz, segurazki onartzen dabe bai Mikel Urdangarin zaralako, asko galtzeko be bai. Txartu urten eskero? Ez dakit, sozer pentsako eban ez da programatzaileak eta... Baina bai, bitu, nik asko arriskatu bizitzan, asko arriskatu, hori esan eike. Eta batzutan ondo urten dau eta ez batzutan txartu urten dau. Bietara urten dau.
Eta Holanda, bizitza holakoa da. Zorionez bietara urten dago eta honetik ere probatuta nago. Bueno, aurrera gu ez, egongo nintzen berbetan hemen, gauera arte bak izu zeupe. Hemen galdetu nahi nebana zan, kantak zelan hartzen dagoen bigarren bizibet tarteka. Utxik daude kaliek, esaten du nien, eta espilu aretan, orain, 20 urte, ja, espilutik? Bai, hau eta bi edo. Hirugarren diskori. Handikona ze bizi hartu dauen, 20 urte. Bai. Ze bizi hartu dauen, bebai. Kantu batzuk orduen ezinbestekuek zienak euretzate orain diskoko beste batek emoten dago atentzinue. Hori da apurtxuet kantuen magia bebai, ez da? Batzuk jarraitzen daue favorituek izaten, baina gero beste batzuk urtiek errenien urteten daue. Ni kantuek eta asko lotzen dodaz bizitako momentuari. Orduan, aurten jaio dienak adiz disko barrirako bereziki lotuta dagoz neure egoera eta momentuari, eta biziduan momentuari. Orduan, gero denbora pasatzen da, eta zuezara ja gehiago atzoko astot esango, baina orain urte batean gauza asko aldatu lehik ez. Eta orduan, klaro, harreman hori, kantuarekiko dakasun harreman hori aldatzea oso normala da. Eta zuegan ez piztea, orduan piztu ebasan emozioak. Nik oso normaltzat dekot hori, ze holan gertatzen jata ganera, gertatzen dena hori gero zenbait jendengan, oso biziri dauen kantu horrek, karo, nigan ez da eragiten, bestengan igual eragiten dauen zera hori, eta hor konfliktua sortzen da batzutan. Baina tartekabe pasatzen zara, modiotik, kasuik ezeitera eta berriro berrekuperatzera ez dakizu ze arrazoigatik. Gertatzen da, harremanetan bebai eta eta kantuak az bebai. Zorionez, ez dago ezer idatzita. Hau landu egin behar da. Idatzita hiru idazle, hiru gonbidatu gugaz gaur, Karmele Jaio, Euskadi Literatur saria, novelan, irakurri zu? Bai. Irakurten zu? Bai, baina irakurle aktiboa izan marko nintzateke. Meseda hundi egitea usta. Baina, bai, gehiago irakurreko nake. Karmele Jaio, Txani Rodriguez eta Elizabeth McLean New Yorken daubera, zelan ez, margolarian behagertzen da, harremana, hitz egin gu gero eurei buruz, orain eurek dinoena entzungu. Nere ustez, abesti bat eta poema bat gauza ezberdinak dira. Agian, abesti batek ez du behar poesiak duen sofistikazioa. Nire ustez izan behar da beste gauza bat. Batzutan, igual simpleagoa, baina transmisioa izan behar du abestiak. Adibidez, eta hau, klasiko basiko bat da, non geratzen den denbora abestia, eredugarria da zentzu horretan, niretzat oso letra zuzena poetikoa, baina, zuzena ez dauka horrelako komplikazioin berezirik, baina magia dauka. Eta dauka abesti batek behar duena nire ustez. Eta horrek, hori Mikelek ematen dio, ezta, abestiei, bere puntu hori berezia. Itxasoan euria, Gerardo Markuletak idatzi zion, uste dut, Gerardo Markuletak idatzi zion poeman oinarritutako kanta hori, ez bakarrik hitzengatik. Hitza, gehi, musika, gehi, Mikelek kanta horretan duen ahotsa, kombinazio guzti horrek sortzen du, abesti horrek zirrara berezi bat sortzen dit, ez? Kanta honetako hitzak oso bizualak dira, ez? Irudi asko daude. Eta nik uste dut horrek ere egiten du oso ederra, ez? Abestia eramaten zaitu leku askotara, ez? Irudi askotara. Mikel ameslari krak bat da. Baina azkenean munduari begiratzeko kanta aukeratu behar dut. Mikel eta haiekin New Yorken bizi izandako engatik.
diska liburua asmatzen ari zireneko urtean eta orkestera etorri ziren horrengoan. Hizkuntza oso ondo definitzen du abestiak nire ustez. Soinu banda izateaz gain, itxaroten jakiteko modu bat, amets egiteko modu bat. Mikel, pentsaten zu ariketa hori egiten zu, gutako bakoitza, zure kantoek kantaten, da gutako bakotxantzat, zure kantuetako bat, gure gustokoena. Gehiegitan ez pentsatzen, gertatzen batzutan jendea torte jatzula, hori esanez, ez da? Eta egia esan hori izaten da, neure ustez, hori baino gehiago ez dago. Ze nik ez dut neutzako konponitzen. Neunaz lehenengo jasolea eta lehenengo emozioan bila doan persona neunaz, baina beti pentsatzen beste inor emozionatu lehikela. Ze azkenean emozioan bila goiez. Honeaz, ez da? Emozio honeaz, akaso berriro errepikatu da beste inogan, baina beti ez da gertatzen. Gehienetan ez da gertatzen, baina batzutan gertatzen da. Eta gertatzen denean, eta etortzen jatzunean bueltan, hori izaten da, opari bat, ez dakit, nik hor, piramidean, ez da opari handia hori baino, egia esan. Posatzen dut. Eta gero, oso eskertuta esaten da bezan, zerakaz, ez da, asko estimatzen da zirurak, eta oso eskertuta nago hemen parte hartu da belako, eta bueno, nik Euskal Herrian, poplotenetari berbain dabe, baina txanik dinonagaz, hemen idazlerik eta badago, eta badakigu letrakasete zelako kondena bizi dugun zenbaitek edo bizi geinken, ez da? Hemen askotan kantu baten bila baino zoaz tratau metafisiko baten bila. Leteri eskerrak eta beste batzui eskerrak eta hartze eta zera eta ja esatu zuala kondenatuta bizitza osoa erzi idazte utenik orain. Eta zenbaitek gainera hori bilatzen dabe, entzulek esan nahi du, zenbait entzulek, nik uste densidade handia dagoela herri honetan, densidade humano handia dagoela. Hori beti ere ez da onerako, baina igerten da, eta horren pisuare igerten da, konponitze duzunean. Baina egia da kantu bat ez dala poema bat. Poema bat izan lehike kantua. Eta beste dimensio batera pasatzen da orduan. Horretik pasatzen da dimensio ukiezin hortara, ez? Zubi ikustezin hortara, hemetik ara dagoen zea mundu horretara, uinen mundura pasatzen da, eta egaz egiten du bestera batera. Baina ez da, baina poema bat da, ez? Eta askotan kantu baten zenbaitek eskatzen zu poema bat gaina. Eta kantu bat da bione batuketa bat. Eta batez be emozio bat gertatu behar da. Eta horretarako kombinazio baten emaitza egon behar da. Kantuak, ahotsa, letra. Ez? Adibidez, Britaniar kulturan eta Amerikanoan badira inbeste kantu legendario kantatu eta emozionatu gaitxuenak kasurik ez dutzu nahi letrari. Eta letrari kasu inezkero esatu zu, baina zer da hau, ez da? Oso batzutan oso letra inoso eta baina emozionatzen dabe eta nik esatu, neure baitarako esatut, baina han behain gogorrak izango diamen herri honetan bezain. Zepeleta erutzia eta hemen pure zigortzaile garela, ez? Akaso inoz nik egurra jasotelako. Baina, bueno, eta gero, Karmele dinonakaz, ni benetan, paisaiek eta tonoak eta margoek laguntzen abe konponitzerako orduan, idazterako orduan. Bai idatzi eta bai musika egiten dutan neurrian, beti laguntzen hau irudi batek. Tonaliade batek, itzalen batek, eta horre egoten da. Eta gitxitan alatzen da. Mugikorra da, baina horre laguntzen hau. Eta normalean, irudi hori eraldatzen da musikariak datozenean, eta jotzen hasten dizenean, eta ja, paisai hori egiten da aldatu. Normalean, aberaztu. Eta hori da musikak egite dutzuna, musika magikoa da. Eta paisaiak eraldatzeko bapateko, eta emozioa sortzeko bapateko ahalmen hori dauka. Bigarren kantia. 10 minutu, 15 minutu beranduago edo. Bai, ez da? Berbetan hasi eta... Bai?
Aitzetan leloko diskue, mobiten hasi zinen, da Bizkaizen eta iritsi dazkun, gazte bat zurita, badire 3 aste, bigarren disko horretan, Euskal Herri osuen ezagun, zeu gazte-gazte, zeure jarraitzaile ginen ope gazte-gazte, eta, bertako kanta bat, aukeratu zu gaurko be bai. Bai, zein da, ba. Ez? Lekandapean? Bai, beste bandeukan buruan, bale. Bai, Arkaitz Estibaiez lagunta bersolariak idatzitakoa. Herri honek bizi ebazan sasoi eta bizi izan dagoen, eta ondino zelan baita ere bizi dagoen egoera soziopolitikotik hartuta edo. Arkaitzekin badekotan edo eta nahiko politia. Aitzetan izan zen autoproduzio bat, lehenengoa. Eneban inoren baimenik nahi diskoa atatzeko argi neukan. Baina bai behar neban nolaiteko babes bat, zelan baiteko. Eta Arkaitzek dirua jarri eban importantea, sasoi hartan. Ez dakizen bat plazatako dirua jarri eban aitzetan eiteko lehenengo aldiz. Lekandapean. Lekandapean urduri otxoekan bat ulubi, herri bakarra bakara ikusten dodaz mundu bi, ez tartan aztakari egitxilez bitxo aragia, batzuentzako guzurre dana, bestentzako egie. Zagueko natara ustu deuskuekan bara, lapurrandiek alean da bizta txikiek hartzela, bele baltzak zozoari zarri abilko kantari, nos artegon beharko dugu tireka ilkanpaiari. Kalean horbela erortzen, beta espia bentanarean, aizeak atean zirikatzen, eta horbela jausten. Kukuta oliarra kukurruku, berbeain berdogun unean zegatia osutu, miru edaupik ondoan takatu ezut ondoan, urrin dauenan oste gongo da, maite dauenan alboan. Animalien artean biziguradot bakea, inoren menpe gongo estana berri aske batean, odei artean marmarrak urruntxoak ustantzarra, eurek eroan da iezala, gure penatan egarra. Kalean horbela erortzen, eta espia bentanarean, aizeak atean zirikatzen, eta horbela jausten.
Eskerrik asko. Zederra. Eskerrik asko. Hau nire favoritoetako bat, diskoen. Gero badakizu, herrizarrari buruz hitz egingo. Herrizarra entzun, eta deitxu edo mezu bat dute, Mikel, zeu kanto politxe. Herrize, Euskal Herrize be bai, apurtxo eta ipatuzu, Euskaldun izatie. Eragiten dau, klaro. Honek danak. Bai, Elizabeth McLeanek galdetu barko egun zon, Euskaldun izatea zer dan. Seguro, nik emungo ez dotan erantzun emungo eskule. Izan ere, hain muga heteroakaz bizitan herri bat gu geu, alegia, Euskalduntasuna eta herriaren ganako harreman hori oso era infinitoan bizi da. Beste herrialde batzuk munduan, beren mugak eta ez dinot onerako, baina hola irutzen jatalako, ez da, bere herri onartuak dien horiek zurezki bestera batera bizi dabe. Bere tasun hori, bere herritartasun hori. Eta gu bizi dugu, bueno, gauzak lortzear daukasan herri baten ikuspuntutik. Jakinda, herri hori oso zabala dela eta bueno, ni behintzat hor sartzen dut nire burua, ez da? Ez gago zera bat, konforme bizi dugunaz, daukagunaz, baina bestetik bezatezu, Jezeus, non bizina zen, zorioneko anazen, hemen jaio izanagatik, ze privilegioa. Eta onerako eta txarrerako, danales, ez da? Hor ez gara ezberdinak, baina egia da, Euskalduna izatea zeinek esaten kantatzen da batek. Eta lehen esan dope, densidade handiko herrialdea da gurea. Eta igertzen da. Eta batzutan horrek min egiten dau, beste batzuk horrek beroa emoten dau. Alba da bigarnetik hobeto, ez da, baina... Ez genuk aldatuko gero, bez, aukeri eukita. Hemen, segurazki, zeure herriaz gorabera, harreman hortan gorabera asko bizitzen dago batek, ez da? Ez dut uste danok beti bardin bizi duguna, geure inguru hurbilaz, harreman hori, baina, bueno, nik ezagotzut, eneuke beste inon jaio gure, baina onartzen dut geure herri horrek abezi asko dekozala. Batzuk geureak, inoren eraginipakoak, eta beste batzuk, kanpotik eragindako gabeziak, ez da? Baina alanda bez hori honeko. Loraldian esperientzia digitala, bestak beste hemen egoteko aukeri, goizien, motorrako erotzen arratsaldeko kontzerturako, eta parte hartzie eskatutzagu, jendieri, Mikel datorrela, eta herriztarrak antien inguruen, entzuten duen bitartien ikusiko jendiek parte hartu dagoelako. Ikusiko parte hartu dutelako, eta zeuk joten zuen bitartien. Honegaz lotute, jainko txiki eta jostalari ura, ze dizko ederra dan, betiko lagunez inguratuta, eta ganera urtiek pasata, bide lagun izan zuzelako fijo batzuk, gero bestelako lagunek be, etorri die, urtietara, baina lagunen garrantzize, Mikel, honetan danatan? Bai, nahi sekula nazegon bakarrik. Eta ez dote honai ganera, gaur ere nago guztiz bakarrik. Ez jende bat atzean eta ondoan dago, zuzeu gaur neu ez. Baina lagun sorta, ez dakit duze laburra, baina taula gainean nahiko ondo lagunduta, sentidunaz beti. Espada oso ondo lagunduta. Eta azkenen urtetan bereziki ondo lagunduta. Musikari haundiez, lagunduta, baina gainera lagun onak. Jakinda laguntasuna be gauza mugikorra dala, ez dala altzairua, hori be eralatzen da laguntasuna, galtzen dira laguntasunak, eta bueno, mantentzen direnean baloratu beharra dago. Jakinda inoz gertaleikila urruntzea, ez? Eta jakinda be, lagun barriak etorriko direla, petzate honek. Baina bai, aizkietasuna beti irutu eta oso kantagarri.
oso kantagarri. Herriari buruz berretan egon gara, gero galdetuko zut hizkuntzari buruz, gure berbek badituzte milaka urte, zegogo, entzuteko? Bueno, esango zut, hau gogorra da, hau harik eta hau... Batetik bestera pasu, Bizkarra zainduta, bueno, herrizarra. Joño, boligrafo jauzi da, hor piano atzea aldera, espero ez molestatzea. Bai, lasai, zaituko gara, a ber. Ez da sufrituko, lasai. Ikusten dut hartuko, Bai, hartuko zu? Bai, hain piano politxe, aportu barik, Enetan, herrizarra. Lurrata itxasoa batera doaz, horrela zioen marina zara, arrantzarik ez baratzean zuan, kimuak ernetzean orduan gerturatzen arraina kostara, bietan bera idaroa, eta herri zarra da gurea, gure berbek badituzte milaka urte, eta herri zarra da gurea, baina badakigu elkar ondo hartzen. Gustatu da udalen utza, kostatu azterrak epeltzea, frutua lotxaz itxasoroetan, odeiak azkartu azeruan, lauza umelak badoaz lehortzen, odeiak azkartu azeruan, eta badakigu elkar ondo hartzen. Nagoen lekuan geratuko naiz, lehorra behar du itxasoa, ala norberak lagunurkoa, eta herri zarra da gurea, gure berbek badituzte milaka urte, oinatzea ere bada gurea, baina badakigu elkar ondo hartzen. Odeiak azkardu azeruan, lauza umelak badoaz lehortzen, eguzki begia da zeruan, eta badakigu elkar ondo hartzen. Politxe. Bueno, Bai. esker. Basari apurtxu bet artistak, embajadore lanak egiten dituzuen pertsonak, gure herrizentzat eta gure hizkuntzientzat. Bueno, kanpora ateratzen garenetik bai, eta batzutan embajador ere bagara Euskal Herrian. Hori da tristena. Ez? Zenbaitentzat oraindik eta, elementu arrotzak izan geinkez.
Ez, baina bueno, horrek gure herrian gabeziak izan lik, ez, lehen aipatu duazanak, horietako bat dintzat. Eta lar sartu barik eta lar seriotu barik. Baina gero, bai, egia esan aukera izan dugunok eta neuk zorionez eukidot, azkenengo, 23 urtetan, kanpora urteteko aukera eukidotan ez, egia esan kanpoan eta kanpotarra audientzia batzeaz, euskaraz kantatzea segulako plazerra izan da. Bai. Inoz pasan eban garait, batez be Espainian, ez amendik urtean eta gatazka oso gordin eguanian oso gogorra egiten zan kanporatatzea. Madril aldera eta goratzen ez asko sufritzen ebanik. Asko sufritzen eban eta kostaten zan disfrutatzea kontzertu horiek. Baina, karo, hola ezin zanez, egun baten esan eban, bueno, Mikel, euskarak ez daka zeren errurik. Eta zeure hizkuntza da, ez da, beste bueltarik, ez, esplikaziorik ez da mon behar, ez da. Orduan bukatu ziren esplikazioak eta azalpenak eta komplejo guztiak, eta zagertu ziren. Eta ordutik ona goratzen ez, gainera hori epoka goratzen azor klik bat egon zara neure buruan, eta ordutik ona, kanpora urtetuen bakoitzean bai, arazo hori egoten da Espainian esan gura dut, ez da, hortik kanpo ez daukezu. Inok ez dutzu baletzen zeatik euskaraz kantatze duzun, edo beste zerren azalpenik ez dutzu eskatzen, ez da. Eta, bai, izaten da gauza ederra. Hemen ere bai, baina, bueno, hemen neure herrian nahota, gure hizkuntza da, ez da, baina kanpon gozatu ite dut, bai. Espainia bai. Enkarguz beteta gauzelez, bideo bat ikusiko, zeuri buruz, gure irugun bihat, gure idazliek zer gehiago esan da bian. Erreferente bat bihurtu da musika munduan, ibilbide luze bat egin du jada eta etapa ezberdinekin, eta atzetik zetorren kantagintzatik jaso du, baina gero beste belaunaldi bat da, ez? Bere influentziak edo, nik uste dut bai kanpotik, berak beti ipatzen duen Leonard Cohen eta beste batzuk, baina eta txekoak ere, baina nik uste dut berak nora eramaten duen, importanteena da nora eramaten dituen influentzia horiek, ez? Nik uste dut oso kantari edo abeslari, nortasun handikoa dela, bere ahotsa bereziki uste dut. Mikelen ahotsa kolorea eta hori gorarazten dite Serratena, Joan Manuel Serratena, eta ere Ismael Serran, horrelako ahotsak ez da. Baina ez dakit, hainbeste urte daramatza Mikelek nik uste bera genero bat dela, berez. Eta ez dituela behar erreferentziak. Han egongo dira, bera jakingo du zeintzuk diren, niretzat zaila da ikustea hori, nien nahi musikari gainera. Baina bai, gorazten dite Serraten ahotsa. Gogoan daukat, dana diska atera zenean, elkarrekoek argazki batzuk atera zituzten, mendiko paisaia zoragarri batean Mikel Laoarekin eta Benito Lertxunderekin batera, oinez, denak posaren posez, hori niretzat horrela sekoa da, Gay Ruper. Nengo musikaren barruan, niretzako, bai Leonard Cohen balde, baina ura ez ezik Paul Simon eta Joan Baezekin ere kokatuko nuen. Batez ere Mikel haiek bezalako garapena izan duelako urteotan zehar. Zeus. Mikel, erreferente bihurtu da, hasi da Karmele Osondo estantzun hasi ere. Zenbaitentzat, akaso, bakizu gauza, erreferenteak ez dire gauza globalak ez da, batzuentzat bai, batzuentzat ez. Ipostenaz, inorentzat ala baldin banaz, baina holako afanipe ez dekot,
esan nahi dutena, etorriko da, baina horren ardurapean ezin ditik bizi, ni nahikoa dekotena, ez da? Hori bai, nena zarrotza, ez da, guzti horretara, eta politia da honek gauzok entzuti, eta baina horrek moskorraldetik gertu dauz. Eta komenik kasu handirik ezitea, naiz eta tarteka erortzen garen, ez? Ze hortan oso erresa da, erortzia. Ze eragin, elkarrezketatzen du nien guk musika taldietako jendie tentzuten zabiltz diskue, eta igual, ez dakiz oinarri, edo ez dakiz ahots, eta esatezu, hau honen eragine da, bestin eragine da galdetzen zu. Zuri inoiz hori galderie. Ez dizu egit. Ez, egia da. Zu zeu zara, eta bazu ez, zeu. Bai, bitu, nik hori eskertzen. Eraginak badauz, esaten da momentu baten, nortasun handiko da, Mikel, zeu zer badako zuen hori bada. Modan ganetik edo azpitik. Ez que nik modez kanpo bizina, ez dauk eraginik neugan modak. Orduan nipe enoa zerren bila, holan moda markatzen bila enoa. Oso konversazio intimoa da musikana eta neurea, eta beti amestuz, jende zenbaiti helduko jakola, eta lehen aipatu duan emozio hori gertatuko, hori txaten da nire aspirazioa, eta alik eta txukunen egin gauzak, alik eta txukunena, ez? Aldirik aldiro hobetu izan, eta hasi, ez da, hasi da hitza. Hilarte hasi. Eta ahotsa naz, lehen esan dut, ni kantaria naz eta ahotsa da neure instrumentoa, eta egia da nik iturri askotatik edan dut, emozionatu naben, unkitu naben iturri hoietatik, denetatik edan dut. Baina usteot danok, salbuzpeni bari daukagula, ez? Atzamarraz gain, ahotsa da gure gu ezberdintzen gaitxuna, ez da? Norbanakoa, ezberdintzen dagoena, zeatik, taldetik. Eta nik neurea dekot. Eta saiatzen azea, uniko daukan hori, zuk ere daukazuna, benetan hortan sinisten eta erabiltzen, ez da? Eta gustatu ala ez? Hemen holtzaganien gauzenak, zeuratzen eta aurrien. Aldekuek gara, momentu baten esan zu kritikak behia zadotez. Inoiz etzu galdetu hau, zelan hartzen zuz kritikak? Bueno, segun zelako zenbat zerbezakaz ere ite hostien kritika, izeleke samur hau edo gorra hau. Horregatik esatut, herri honetan batzuk kritika baino itetzu bronka bota. Sekulakoa gainera, eta zato baina zelan egin duzu gau. Eta nik, kaguela, letxe ez da inbesteako, Halako pekatu hundi ez da, baina zenbaiten zat, bai. Kritikak, bueno, ez jaku gustaten esatie, ditu, behin, nik egiten eman ohitura ja ez, ama ez talako bizi, baina disko bat amaitu eta lehenengo gauza zan etxekoa bilduta entzuketa bat eurekaz. Zan primizia eurekaz. Eta normalean beti izaten ez, Mikel, ze politia, ze ondo, beti izaten da, baina ama nahiko zorrotza izaten zan, eta ama izaten zan neure zera, ez da. Eta behin, egin ebanean, bar puertu izeneko hori neutzeko disko, berezi bat. Jarri neban, pentsaizu urte bete lanean, eta ingen duen, eta jarri entzuketea danak entzuten, eta amaitu eta arrela botaban. Baina zelako kaka indozun. Eta zeituen amak atzetik. Ez jata guzta ez ebez. Eta altzazan, zukaldan eukan hortara, eta hor geratu nintzeni destrozata. Destrozata, esaten, zer da hau? Inoz begeiago entzuketa familiarra, inoz begeiago, eta gero errepikatu dut bat, amagaz, margolaria entzun gendun alkarregaz, baina orduan kritika hori izan, kritika izan, baina izan zan, ez jakin guzta ez ebez. Gero, denbora batera esatu zan, Mikel, gustatia eta barportoa, entzunaz, ze, karo, amak ze disko entzute ban etxean, neurea eta neurea. Orduan, azkenian gustatu, entzunala gustatu.
Margolaria, aipatuztazu, ze pelikula ederra, eta apurtxuet, txikitik handira, ez da? Pertsona bat hartute, zeure kasue hartute, apurtxue sortzelan ari buruz eta berbaiten dagoena, taldie horren atzien bebai, orain entzungun kantie be, talde lan bateko, lauasetaren omenezko, disko baten egondalako, kantak, galdetu nahi zutelako, kantak zertarako transmisio lan horretarako bai. Kultura zertarako, esaten du nien, transmisio lan horretarako bai. Momentu baten, kate begi moduen hartu zaitxu Elizabetek, datozenak jaso eta jarraitzen dago arizek, eta laguntzen dago horretan danatan geure burua ilustratzeko kanta batek, esate baterako. Ni seguru nago deikatzen nazela ontara, aitatamak jaio nintzenetik kantatu izan doztilako etxean, beti. Eta ondoren bebai, beti onda kantu gure etxean. Imanolen kantuak, letenak, besteanak, kanpotarrana bebai, musika beti onda, ezta? Baina bai, transmisioa, lehen esan duten hori, persona batei kantatu are jaso eta beranain hori transmisioa da. Horixe da. Eta zeregin hortan, gure lana, nik honei lana deitzea, lana da, baina bestera batera bizi dut, ez da, baina transmisioa izango litzateke kulmena, benetan gurea hontan ez geratzea bakarrik, taula honen gainean ez geratzea, eta beti musika bat ez beda, emozio eroalea da, horreatideko daukan boterea, ez da? Eta aprobetxatu behar dugu aukera hau, ez da? Alba da emozioa sortzeko, eta alba da emozio onak, eta mundu aldatzeko alba da hobera, geure ikuspegitik. Disko horretan jita einautek hartu zauen. Mendigo xalearena einautek moldatuta, baina beste kantu bat entzungu, Loretan, ez dakitza ipatu nahi bazuzeo zer edo gero ingu berba. Einauten ajita, nik uste eta ugarkabean pasazala. Einautena izan zanjita, zelantzadarek. Sasoi hartan, dana zanjita, einauten zenetik. Eta horrein bebai. Loretan, ilusio ondia, ez hau bitu berreskuratu dut ze esatenaz. De repente, ez dakit non entzune ban, neure etxean ez, beste inun, eta zan, neure kantua. Eta, ez dago batxarto, politia dago, eta pianoaz nenbilen berreskuratzea no ontarako. Eta benetan, eta hortaz gain, labosetan, Estepan Urkiagan labosetan hitzak dira. Aztu barik fusilatutako Gasteizen, ganera. Ni bizi ez gertu, ni bizi nazeneti, baina nazen lekutik, baina han fusilatu eben, gazte. Oso gazte. Eta emozio berezi bat motozta, beren hitzak kantatzea. Eta hor mundu honen magia beatatzen da, ezta? Hola eraildako persona baten hitzak, nik 100 urte beranduago, 100 urte beranduago, neu kantatzea, gauza handia erutzea eta neutzako. Ez dut, eta hola aukeratu neban, eta iaia kasualidaz. Banoa? Aber, abaz eta estena zarratzen. Loretan. Leio zuripe hortan ilargi gabetan maitasuna dirudia mezkoruetan Gau argitxuan barriz iruitan doana Hortzargian esku bakurratzen daudana Nire malkoz bustita dagozan liliak
ez ete dinautxuaz neure guraria. Tanta balora lekan ikusten badozu Josaren agurra Samurki dinozu Zure bihotz lilian halbanua zurduri Gogoko negaroneiko xalderu isuri Orduan hortzargian maitasun malkuak Eleukez ez talduko nire legaxuak Orduan hortzargian maitasun malkuak Eleukez ez talduko nire legaxuak Tanta bat loraleka ikusten badozu Josaren agurra Samurki dinozu Tanta bat loralekan ikusten badozu Josaren agurra Samurki dinozu Josaren agurra Samurki dinozu Josaren agurra Samurki dinozu Hor joan jata notan bat. Bai, atxaldien ingo ondo. Ondo due, ganera. Zein bidi kanta bat egiten dakizu jenok? Beti esaten zutu ardine. Kanta bat egiteko gaitasun eukiko bagendu, tanok? Ez berdine dabe bai, beste baten hartu eta zeure egin, lauasetan letrak. Zeure kanta bihurtu, zeure sortze lana. Beti egiten dugun galdera, zer dule lau letra bat, irudi bet, lehen esaten zandune, kolore bat, zeozek izpireten zaitxu hortek idazten hasi, edo musiketxu batetik abiatu. Edo dana. Oso, gatsa izaten da. Zeran egiten duzu nahu, nik ez dakit. Baina, egiten duzu. Ez daue, esplikazio bakar bat, ez da erantzun bakar bat. Baina, sortzelana nik oso gertu ikusten dut norberan egoeratik. Norberan hitzarrera egoeratik esangura dut. Hitzarri basauz, rezeptiboa gozauz, eta beste sensibilidade bat dekozu normalean. Eta hitzarrera hori igarten da, konponitzerako orduan. Inspirazio hori da, nitzako, oso hitzarri da un persona bat. Oso. Eta hori egun osoan zehar ezara goten normalean. Baizik eta, momentu batzutan normalean zeuk topain bizu, eta ez topaizu zeure baitan, ez inon, ez zeure baitan,
baina beti ezagoz nahi beste hitzarrik, beti batzutan zagoz, hori bakigu zelan egoten den gure aldartea, ezta? Batzutan gurabari be, ezta? Baina hori, konturatzen asko dala jarrera, hitzarrera esan dut, eta gero da jarrera, zeure jarrera. Lanean jartzen zarenean, normalean zoze urteten dago. Izango da brillantia, izango da euskalo zer, baina jarten bazara urteten dago. Beti. Gertatzena jarri bazarela eta horren bila joan bazarela. Batzutan jartzen zara, beste bari jartzen zara, joten, ez da... Eta ni askotan jartenaz, ez? Eta de repente entzutezu zoze hor, egunero jote dituzun akordetan, zoze barri entzute oso. Musikak hori deko sekula ez da berdin. Eta de repente, este nota txar bat, neuke mondagoa, de repente hori ikustezu zea bat. Gitarrakin askotan gertatzea eta bitu gitarra nik oso arras jotze dut, esan diot erraz, floritura ondiri barik, eta betiko arpegioa, betiko akordean, posizio berean, de repente egun hortan zoze ikustezu, informazioa jasotzezu, aurroko egunean jasoztezuna, eta musikak almen hori dauka, gure almenaz batea. Zepeletxe hori, sekula ez da bardin, musiki sekula ez da bardin. Zeuk, erantzuztasun olako elkarrizketa baten, esaten du nien. Maite dugunari kantatu, utxunie dakunari, geure ametsari, geure bururi. Ta zeuk esan da. Beti da, geuse bardineri, bai beti da ezberdin, geu gauzelako beti, ja, beste leku baten. Claro, egia da, ez dago besteik. Gero hori bai, gero ezberdintasun hori islatu inbar da. Zelan baita erakutsi inbar duzu. Zeure buruari eta gero beste jasoko dabe, edo ez, beti hori beste dago, hori beste esku dago beti, ez da. Baina bai, Nikola hortan sinisten dut. Ze gero gaiak oso goikoa dire. Giza harremanak dago oso, ez da, giza harremanek lehenengo tabain nor bere inguruaz bizi dagoen harreman. Alegia, ni leku honetan, eta leku hau da, esamen bakarri baizik eta herri hau, mundu hau, hor emoten dien harreman infinituak. Horrek osatzen dabe kantutegiaren zera. Almazena, ez da? Hor emoten da dana, harreman mota infinito horretan topatzezu. Segizan beti dago zoze, harreman mota bat. Dala oso gertuka, oso intimoa, dala kolektiboa. Eta gero, baina, bueno, betikoa dire eta aldi berean infinitoa dira. Zeri kantatu, edo zerri kantatu alautzazu. Nik eukiko da zenbait joera, errepikatzen dienak, baina gero benetan zorionez hori idaztea bezala, ez da, hainbeste zer idatzi eta zertaz eta hori terreno amaigabea da. Galdera intimo bat, lotxatu zaren inoiz, kanta batena, urtiek pasata? Bai. Baina ez dut gehiago esango. Ez zut galdetuko zan gehiago, ez? Esan da, jode, Mikel. Txotxolu dutan zegoazan gero. Da gero baten etorri da, hau kantida. Enajenata, bai, etorri eta Mikel, hause kantu hau eta nik. Zesa, gotzu nik, ez totzak enduko nik ilusio hori, ez da, baina... Bai. Lotxatu kantana, bai, normala da. Ez kantana bizik eta zeidatzi neban. Bueno, zeidatzi zen. Mikel enajenata zegoazan. Eta gero bai. Ze dana ez dugu ondo egiten, ez da gutxiago are, eta nik benetan nire burua rebisatzeko joera dekot. Bai, ala bai, egin barra dago hori, danok egin barra daukagu, eta tartean rebizin hortan basatuzu, batzutan zorrotza izan bar duzu, ez da zeure buruaz. Bueno, aurrera guez, eta esan dugu disko barriko kanta bat entzun gule aurretik, aipatu dugunez margolaria, aipatu dugunez ama, aipatu dugunez, apurtxu bete, amak irakasle bat nahi zauen etxion bebai, da azkanien seme musikue dako. Inoiz da mutu gara, bidie hartziegaz?
Bitu, amak irailero galetze ostan. Mikel, listetan jarraitze oso? Eta ni, bai ama, ni jakin bari zeitzen eban ala ez. Bai ama, bai hortzen hau, bai. Eta izen bakarren, eta gero arreba irakaslea da, eta esatortzen, behiratu idazu nun nago nia. Eta hor nago 8 garrun da ez dakizen bakarrena, ez dakize atiz, apenas lan indot. Baina, damurik ez. Nik hartu izan duten erabakirik importantena izan da. Dana ez da izan zoragarri, baina bestela biziko eneukasan bizipena bizi izan dudaz honi eskerrak, ez da erabaki horri eskerrak. Eta egia da, musika bizi izan lehen egiten eban oso trascendente esan musikatik bakarri bizitzian zera hori, autu hori. Baina musika era askotara bizilik. Ez da zertan profesionala izan behar. Musikari oso ona izateko, bikaina, fuera de serie bat izateko, ez duzu profesional izan behar, ez da? Eta euskal oze bizitzeko. Baina profesioa bilakatzea, horrek bai eragiten dau, bestela bizitzen ez dien bizipenak bizitzea. Ze baldintza horrek erabat aldatze ditu gauzak. Eta nik aukera hori egin eban, eta horri eskerrak eta horregatipe, gozatu eta sufritu dut. Gehiago gozatu, sufridu baino, ze bestela nintzatek hemen egongo, ze sufritzeko ez ginen mundutara jaio dino, nire kantu batek, eta benetan sinisten dut hortan, niena sufrimendu zalea. Eta hemen nik ikusi neban zorionaren bidea. Ikusi neban irakaskuntza, musika, eta bata edo bestea, eta batean ikusi neban, hemen zoriontzu izango za. Eta horregatik egin neban aukera, ez beste zegatik. Hori izan zen, nire intuizioa eta horrein dipe izaten, jarraitzen dago edozein erabakiaren aurrean. Bizipenek osatzen bai bizitza beba, ez da? Bideo daku azken gogoeta, gure hiru idazliena, etxeko lanak ganera zuretzat, bebai. A ber. Txinatarrek erabiltzen dute maldizio bat, nire interesgarria iruditu zait beti maldizio hori, beraiek esaten dute egun interesgarriak bizi ditzasun opa dizut, ezta? Egia da, egun interesgarriak normalean oso konplexuak dira, arriskutsuak, deserosoak, gatazka daude, ordu ni nahiago egun aspergarriak. Beraz, Mikel, niri gustatuko litzaidake jakitea zer idatziko zenukezu oso aspergarri den egun bati buruz. Aber, zenolako abestia aterako zen handik. Bueno, Mikel, zuk zure abestietan, zure bilbidean askotan abestu diozu maitasunari. Maitasunaz hitz egin duzu askotan. Nahiko nuke, edo gustatuko litzaidake, kanta bat, Mikel Urdangarinen ahotsean, maitasun ezinezko buruz. Zer gertatzen da maitasun ezinezkoekin? Existitzen diren, baina gauzatzen ez diren maitasunekin. Nora doaz, nun geratzen dira, badago leku bat zeinan hor geratzen diren, gai hori gustatuko litzaidake kanta batean entzutea, Mikel Urdangarinen, Mikel, zure hitzetan, zure ahotsean. Opa, Mikel, aurreko batean agian ausartuko nintzen agian neure poemaren bat eskatzera, baina gaur egungo honetan gure BLM-korekin egoten naiz, bizitza beltzen garrantzia fenomenoarekin, mugimenduarekin, eta ilusio handia egingo zidan emakume beltz baten poema euskararatu eta musikatuko bazenu. Bada adibidez, Lucille Clifton, New York estatuko poeta bat, Buffalo hirikoa, haren txalupak bereinkatzen olerki hau, Blessing the Boats, bidaliko dizut, ea emankorra duzun. Bialdukotzu. Elizabeth handik hasiko naz. Beti oparitzu ezta urtero liburu bat, eta emakume baltz batena, orain izena, goratzen ez dutena,
parituztan hain urte bete, poema liburu bat, Elizabeth, ez dago ulertzeik hori. Ingles irakaslenaz, karreraz eta egitez bezose, eta iztegiaz nabil irakurri eta oso gogorra iten jata, baina, bueno, behakin itzein got hori, aurrez aurre, Elizabeth, itzein dugu. Bestela hori, arronka hori, hartze hotzut, zeuk eskaratuta. Euskaratu izuta, eta saiatuko gara. Egun aspergarrizek eta maitasun ezinezkoak. Bai, maitasun ezinezkoak hor gehiengoa dira, segurazki. Ez? Orduan nik uste kantuetan hor desente da, hola. Eta... entzule moduen nahi dune entzun. Ja, karo, masoka asko dago. Ez? Hor butak artian, eta hemen gainean ere bai. Ezinezkotasun horrek adikzioa sortzen dago. Askotan maite mitzen gara kasurik egiten ez tozkuna. Horretaz, ez da? Hori zenbat eta kasu gitxia hoin, orduan eta engantzatu hau. Bai, horret dire gure musikan eta letran misterioak, ez da? Baina, bueno, hor zer sartzen da, maitasuna, baino, esan nahi dut, maite mintze eta prozesu hori, esan nahi dut, mundu hori baino gauza intensoa horik ez dago. Orduan normala da. Kasu egin eta ezinezkoa da. Kasu egin. Kasurik etzunitzen baten bategaz, zara maite mintzen. Bai, kasu egin da ezin. Baina, bueno, ja hasi gara komplikatzen, Bai. Hori ja kontabiztazu, zertaz eta nortaz abizan. Hori be gertatu da, bai, karo, baina hori ja gogorra da, Hori ja gogorra da, hori zigor bada. Bietako batentzat edo bientzat. Baina maitasuna gai potoloa da, esatea, bera da, tema, ez da? Bere forma infinitotan, eta batez be imperfektotan. Perfezioa ez da existitzen, are gutxiago maitasun historiotan. Eta bizitza realean ez da ere, eta horregatik engantzatzen gara inbeste, imperfektoa dalako eta ez dalako laua. Lauki perfektoa ez dalako, ez da? Egun aspergarri edara pasatu aurretik. Eta txani, astu indote, egun aspergarri, ez nabe motibatzen gehiagia, esan nahi dut. Egun aspergarri baten zeri kantatu, ez da, esan dago? Zer idatzi. Horri buruz, ez da? Baina oso modu entretenigarrian, izan marko litzateke. Kantu kuriosoa, izan marko litzateke. Ez dakit. Nik egun aspergarriak eta horiek ez dakit existitzen dian. Saiatzen az. Ez daitezen existidu. Orduan, itzeingo dut ere txanikin. Itzeingo bizitzaz eta... Ez dut uste asko aspertzen danik neskau, eusin mutan. Uste dut horre apurbet faltzukerian da bila. Disko barriz, hasi gara, borobilduko eta amaitzeko. Gaur eguneko, egoera honetaz ez du hitz egin, eragin dau, honek danak, Mikel, sortzelanien hasita egon zaralako, baina sortzelanien harrapatu zaitzu honek danak, momentu baten martxuen hitz egin gendun, eta ez dakot gogorik ezetako, hori zan apurtxu bet, ez dut gure oneri buruz berro egin, sortzaileen lana, bai gainien dau, sortzaileen lana zer behar zuie, zer egin aldugu guk zuen lana, besteko be bai, egoera honen badanok hausnarketa asko egiten egon garalako be bai, honen inguruen. Bueno, egoera gaiztoa da, ez da. Hemen kalkula hondirik ez da behar. Zenbat familita afektatuak izan dian hau guztiagatik, gure mundukoak. Zenbat kontzertu bertan bera, zenbat jira eta zelako zulua sortu dagoen, ez da. Bai gure ekonomian eta bai askoren animoan baitara. Naiz eta badagoen jende bat, herri guztietan dago multzo bat, jende eremu bat, kultura gabe bizi ezin dana, eta hemen ere badago zorionez, onalitzateke jende multzo hori alik eta zabalagoa izatea, ez da? Beti ambizio hori gorde behar dugu, ez da? Herri kulturala, benetan herri kulturaz bizi den herri baten parte izatea.
hori da gurean bizietako bat, pentsatzen nirea da, ez da, gero eta aberatzagoak izatea zentzu hortan, gero eta kultura da karrenetik, ez da, kultura da aberastasuna da, herri baten aberastasun maila definitzen du zenolako izate kulturala daukan. Orduan egoera gogorra da, pixka bat tragikoa. Baina, bueno, ni neu baikorra naz. Usteot, konturatu orduko agustio pasatuko gala. Benetan, sinisten dut ez dakit inoso gutzana zen, baina bai, eta kontaustasuna ni asko afektan induen, konfinamenduak ondo pasan eban, gaitza pasan eban, ganera, ondo pasan eban, baina ez sortzaile egoteko moduan, esan egote, sortzeko behar duzun gasolina estra hori, derrepente ustudiatan, ez? Gaina, harriako, suspensioa horrek ere eragioztan zuloa depositoan, eta baina sortzeko behar duzu beste aldarte bat. Eta neukan, gero errekuperatu nean zorionez, eta hola nehin alizan dute diskoa. Amaitu, bai. Noizko? Hemendik, hoi bat egunerako egon barko litzateke. Erto? Izurdean lekua? Bai. Beti galdetzen duz, ze gatxa izan behar dan titulu bai hartzie, zeo zeri. Kantu baten... Gaze politxe, aldi berien. Eskerrik asko, izurden lekua, igual ez da izango itxasoa. Momentuz da, 11 kantu biltzen dituen lekua. Eta bai, izurden lekua, goratzen zara, zelan, etorriak usan bizitan, maiatzan, justu konfinamendua altzatzen hasi zen egun horietan, permisoakaz eta pasiatzeko, eta jason eban mezu bat ondarrutar batena, emozionata total. Sekula delfinak ikusi espaleulez, ez da, eta askotan ikusita, baina Mikel, izurdi da bizaben, atxaspien, eta emozionata audio bat, eta zea, ez da, izurdiak euren zena, etorri zien kostaldera, ero joango zien barriro barrualdera, eta gure zenari segika segitzen du kantuak egiten eta diskoak egiten, ez da. Orduan, zenari segitzen kontu hau. Eta beste reflexio batzu, baina orain ez doaz kontako. Kontako ez da zuz? Bai, uruzuna. Enaz beldur? Enaz beldur, hau lehenengoz kantatukot, jendartian. Respeto handia matuzte baina. Baina, emon behar pausua. Hau da, amari edo, oso modu zeharkakoan ez, ezinik esan zeharkakoa dani, baina, bai, eskenitako kantua. Guzti honek bizizan dut azkenengo urteetan dolua esaten jakon hori, eta doluaren parte ikustet kantua bere, bai, ez? Dolua berak izena dinon lez hor mina hor dago erroan, eta gehien maitezen duen persona desagertzen danien, ezinbestez mina agertzen dela. Baina gero egia da doluaren parte dela min hori beste zozetan bilakaraztea. Eta azken adibidez kantu bat, ez da? Argia. Izan ere, batez ere, ondo sentiarezi, ona baino ez dutzu emon persona batek, arek gero mina zorraraztea hori purret injustua da, eta batez ere, horik zeu sortze duzu, arek ez dutzu minik emoten zeuk eragite zu, eta hori ez da justua berarekiko, bere oroitzapenarekiko. Bueno, hau da, enaz beldur, zeuri eskerrak. Lagun honen kompania maitale zarran beroa urrun lotzen da geroa gaba ordian urria ezagun dote
eriotza, enaz lotxa, enaz beldur, zukerak utzi eta seguru, hilezkorra den bihotza. Betor kantua lurrera, lubaki zarran bakera, garra sisilia artera, mina unirea etea, horitik bizkar giraino, asitazken pausuraino, fuerte kantatuko dautzut, zuk ondo entzun dagizu. Horitik bizkar giraino, mozuz mozu lainoz laino, kantatuko dautzut fuerte, zuk entzun dagizun maite. Belarrira kantauko zu bakarrik entzun daizu. Eskerrik asko, Mikel Urdangarin. Ederra da zugaz. Berbaitxea, erresta bebai. Gustatzen datzu, berbaitxea, zure lanari buruz. Nire lanari buruz, ez gehiagi. Eskerrak. Oso aspergerri da, ez? Gehiago beste dozerri buruz, baina gaur ez zegoan beste remediorik, ez da? Gustora, zeugaz gustora bebai, eta bueno, hau beste eguneroko bariketa. Eta orduan olako salbuespen zeatik, talaiatik ikuste duzu, ez da? Olako gainera formatu berezian, eta bueno, bizkarra gain bero, eta bai, gurako dut beste dozertaz horraitea. Bueno, estrenatuta, kantie, joten egon zaran bitartien, pentsaten egon nahi. Jazta, hartuzu, oparituzu, ja geuretzat, bakotxak ulertuko dau, bakotxak ulertzen dago moduen geuzek, eta listo, hasi da magia barriro, kanta berrezekaz hasiko dana. Bueno, espero baietz, beti eukitegu amets hori, eta gure zean, nik hori konfesioa da, egia da, ez da. Eltzen ez danean kantu bat, eta kantu bategaz daukasun ilusio guzti hori, sekulako zulua sortzen da. Baina hori da gure ofizioaren zea bat ere bai, ezaugarri bat, hori barik litzatek izango dana, ez da. Baina hori bai, gertatzen danean, gauza ederra da. Eta horren bilagoaz, ni behintzat ez duzute ezurrik esango, ez da. Eta honegaz bai, kostaia eta, desente kostaia eta kantatzi, baina, bueno, hindu. Zer sentitzen da, hamen momentuen, ikara horik endute? Ez dut guztiz kendu ondino garren, Barrutik dardarkan hau. Dardarkan zauzelakon, bai.
Ez, bai, da oso, egia esan, bai, berari eskainita dago, amari eskainita dago, baina amail zanean egon ginen, ni musika ezin eban entzun behin, denbora batez. Min emotostan. Ez dakit musikaren edertasun hori, eta ama oso lotuta da oso. Eta gaur da eguna eta urte bi joan di, oen dino bere izena ez dugu esaten. Ez dugu topa egin beragandik, Baskari. Beragandik baskaldu bai, batzen gara baskaltzeko, baina ez gara kapaz bere izena esateko. Eta nintzen kapaz gutun azaletan bere izena irakurtzeko. Min emoten dago. Eta horreatik hau esateu, hau guztia dela doluaren eta ariketa baten parte, eta azkenen, aprobetzatzea oso bizitza, egunerokotasuna, zer eta min horiek sendatzeko. Mikel Urdangarin, eskerrik asko, arratsaldien sorteon gozatu asko. Urduri zauz, atxalderako? Bai, banao, bai. Ze ariketa egiten da, urduritasun hauken duteko? Ez da, nik ez tekot. Orain dela gutxi idatzi ostan, Okinawako lagun batek, Sanxinjole batek galdezka, Mikel zuk hau guztiz inglesez, esperientzia dokazu eta audientzia hundien aurrean, eta emostazu kontzertu bat eukan nahan, kapitalean, jendetza baten aurrien, eta esaztezu zure trukoa zaintzu di, ez da hor botan otzan gezur pila bat. Baina lasaitu izan, ezka. Baina nik gaurko, hasiala, espero berotzen joatea, eta beti esatut, ojala, etxeko salan lez egongo banintza, baina imposible da, horta dago, etxeko sala, hortako dago. Holan sentiarazteko, hemen, hau da, hause da toki hau, eta, beti sinismen, nik gura hotena da, disfruta, ni disfrutatzen bagot, igual jendeak disfrutako dago. Kontako zut. Mikel Urdangarin, eskerrik asko loraldiari, esperientzia digital honetan parte hartzie plazer bat izan da, eskerrik asko gonbidapena gaitxik bebai, eta, bederra, kantuek egingo dauie bidie, kantuek batu gaitxuzie, eta kantuekaz batutegu ez, gauze ederra horik. Bai, ez da deia falta kantua. Eskerrik asko, dan hori, eskerrik asko. Eskerrik asko. Esperientzia digitalak egin du. 3 esperientzia plazaratu ditugu jaialdian zehar eta 3 ederrak, emankorrak eta berritzaileak. Sormenaz egin dugu berba eta mundu berri, justuago eta ederragoa nola diseinatu. Gure bihotzetan igeri egin dugu. Petxirekin, Mikel Urdangarinekin eta Alos Kuartetokin emozionatu gara. Hemen bukatu da aurtengo ibilbide digitala. Festibalak jarraitzen du. Eszenatoki inguruetan elkar ikusiko dugu. Mila esker beste aldean egon zareten guztioi. Sormena da irtenbidea. Jarrai dezagun loratzen.